Kaixo lagunak, ongi etorriak gure tailerrera. Gaurko tailerra hasteko buruko eta bizkarreko mina saihesteko ariketa bana egingo dugu eta bukatzeko eguzkiari dantzatuko diogu. Ariketak egiten hasi aurretik horra hor nire ohiko aholkuak. Ez itzazue inoiz giharrak behartu. Mina ematen dutenean gelditu eta arnasaren laguntzaz erlaxatu. Eta egiten dituzuen mugimendu guztiak arnasaren erritmoarekin lagundu. Besterik ez, adiskideak, ikusi eta ikasi. Gorputza buruko minaren kontra prestatzeko honako mugimendu hauek egingo ditugu. Eseri oinazpien gainean eskuak lurrean dituzuela. Hartu arnasa oso poliki. Arnasa oso poliki botaz, eraman bekokia lurreraino. Esku aurrak lurraren kontra eduki. Arnasa oso poliki hartuz, bizkarrezurraren barren-barrenetik hasita, emeki-emeki zuzenduko dugu gorputza. Bukatzean, bota arnasa eta erlaxatu. Orain, burua biratuko dugu. Oinazpien gainean eserita gaudela, arnasa hartuz eta botaz, eragin hiru bira buruari eskuinerantz. Lepoko atal guztiak sentitu behar ditugu. Ondoren, eragin beste hiru bira buruari ezkerrerantz. Orain sorbaldak biratuko ditugu. Oinazpien gainean eserita gaudela, jarri eskuak sorbaldetan ukondoak aurrerantz dituzuela. Arnasa hartuz, elkartu ukondoak. Arnasa botaz, biratu besoak gorantz, atzerantz, beherantz eta aurrerantz, hiru bira egin alde batera eta beste hiru bestera. Orain, sorbaldak luzatu egingo ditugu. Oinazpien gainean eserita gaudela, arnasa hartuz eta botaz, eskuin eskua bizkarrezurraren goialdera eraman, ezker eskuaz lagunduta. Gauza bera egin, ezker eskuaz. Arnasa, oso poliki hartuz, luzatu gorantz eta okertu bizkarraldera ezker besoa eskuin eskuaren bila. Arnasa oso poliki botaz, okertu gorputza aurrerantz, ukondoa eta burua lurrean jarri arte. Arnasa botaz, hasierako posiziora jo. Arnasa hartu eta errepikatu ariketa eskuak aldatuz.
Bukatzeko, gorputza belaunen gainean jarri eta besoak atzerantz luzatu, aurrak gora begira jarrita. Zutik zaudetela, jarri eskuak eskuin izterraren goialdean eta arnasa oso poliki botaz, eraman ezkerranka atzerantz. Arnasa hartuz eta botaz, elkartu bi eskuak eta gurutzatu erpuruak. Altxatu besoak. Horrela zaudetela, hartu eta bota arnasa poliki. Jaitsi eskuak eskuin izterraren gainera eta arnasa hartuz, ekarri ezkerranka eta jarri zutik. Arnasa hartu eta errepikatu ariketa eskuinankaz. Etzan lurrean gora begira. Okertu belaunak eta jarri oinak lurrean. Arnasa hartuz altxa gerria. Arnasa botaz jaitsi gerria. Erlaxatu eta errepikatu ariketa bizpairu aldiz. Jarri belauniko eskuak lurrean dituzuela. Arnasa hartuz, okertu bizkarra beherantz eta arnasa botaz gorantz. Besoak beti zuzen eduki behar dira. Jarri ahoz gora, belaunak bularraldera besoen laguntzaz bilduta. Arnasa hartuz, bildu burua belaunetara eta ibili emeki-emeki alboetara. Arnasa botaz, jaitsi burua lurrera eta erlaxatu. Errepikatu ariketa bizpairu aldiz. Jarri zutik, eskuak aurrean bata bestearen kontra dituzuela. Arnasa hartuz, luzatu eskuak eta gorputza gora eta atzera. Arnasa botaz, flexionatu gorputza aurrerantz, eskuez oinak ukitu arte. Arnasa hartuz, eskuinanka atzerantz luzatu eta zuzendu burua. Arnasari eutsiz, eraman ezkerranka eskuinankaren ondora eta arnasa botaz, jaitsi lurreraino. Arnasa hartuz, okertu bizkarrezurra eta eraman atzera burua. Arnasa botaz, bildu burua barrura eta altxatu ipurdia gorantz. Arnasa hartuz, eskuin oina eskuen parera ekarri eta begirada aurrean ezarri burua zuzendu zuela. Arnasa botaz, bildu hankak eta eskuak lurretik aldendu gabe jarri hankak zuzen. Arnasa hartuz, altxa besoak eta eraman atzerantz. Arnasa botaz, besoak bularrerantz bildu esku aurrak bata bestearen kontra jarriz.